1979 eta 2015 artean 676 pertsona identifikatu dira foru komunitatean torturak eta bestelako tratu txarrak jasan dituztela salatzen dutenak. Kasu kopurua 825-era iritsiko dela kalkulatzen da. Aurrez egindako ikerketan jasotako kasuen eta oraingoaren batuketak ikuspegi kuantitatibo batetik kasuen unibertso bat erakusten digu. Bi ikerketetan argitaratutakoak gehituta 1.768 dira denera identifikatutako tortura kasuak. Nafarroan ditugun datu berri horiei jarraiki eta Euskal Autonomia Erkidegoan ikertutakoak gehituta, Euskal Herriko tortura kasuen kopurua 5.181 pertsonekoa da gutxienez. Gure ustez, ikerketaren bigarren parte hau egin izana positiboa da. Urteak pasatu ditugu ikerketa ofizial, profesional eta independentea eskatzen. Denbora honetan, Nafarroan azken hamarkadetan arrazoi politikoengatik torturatutako pertsonak zenbat izan diren argitzeko eskatzen genuen. Ikerketa horren bidez, azkenean, torturaren aitortzaren inguruan bide bat egiten hasi da. Kopuru izugarriak dira izan arren, torturaren tamaina, dentsitatea eta intentsitatea oraindik ez dira berosotasunean ezagutzen. Torturaren errealitatea berosotasunean jaso behar da. Bere ondorio politiko, sozial, kultural, gizatearrak aztertu behar dira. Baita gizarte bezala erreparaziorako bideak ireki ere. Eta jakina, ez errepikatzeko bermeak ezarri behar dira. Horregatik, Nafar gobernuari eskatzen diogu bide horretan jarraitzeko.